Ba, hoxe, azkar-azkar egoitzurritiko etxea, doktore Gaia Upan, eta bere hitzaldiaren izenburua da, Estatu Nazioaren mitoa, Frantziako iraultza eta Euskal Herria 1789-tik gaur daino. Bai, horrela. Lehenik mil esker hitza hartzeko aukera emateagatik, eta apaltasunez hartzen dut Jose Azurmendiren izena duen kongresu honetan parte hartzeko gomita, Euskal pentsalari handia izateaz gain, errango nuke pentsamendu kritikoaren erreferentzia ere badela Euskal hitza bazter utziz. Gure txikitasunetik ere gauza handiak egiten direlako herri honetan, eta hori azpimarratzeko beharra banuen hasi aurretik. Orduan, moni orainaz aritu dira hemengo bi izlarikideak, ni iraganaz mintzatuko naiz, edo iraganak nola oraina argitzen laguntzen duen, eta berezikiago Frantziako iraultzaz, eta Frantziako iraultzak markatzen duen austura puntua edo zabaltzen duen paradigma berriaz. Gaur egungo hainbat errealitate, kontzeptu eta pentsatzeko manerak baldintzatzen dituelako. Adibide bat emanen dut, orain Xabierrek momentu batean aipatzen zuen abertzaletasuna, abertzaleen artean ongi konpontzen dela, baina abertzale zirenekin ez dela ongi konpontzen, ez? Eta bereizketa hori, abertzale nazionalista eta besteak. Nik uste dut, garai hartan finkatuko diren hainbat eskemek itzal luzea dutela, eta hori dela ondorioetarik bat. Hemen, abertzaletasun edo nazionalismo ezberdinak daude. Eta hori importantea da, main gainean ezartzea, eta hainbatean badagoela, ba, naziotasun ezberdinen arteko nolabaiteko talka bat, eta hori aipatzea eta asumitzea sanoa ere bada. Orduan, agian nahi nukeena baino laburragoa izango naiz, tarte gutxi dagoelako eta gauza asko esan daitezkelako Frantziako iraultzaz. Lehenik, nazioen ustezko izaera bitarikoaz. Orduan, Estatu nazioen neurrira eraikiden joko zelai dialektikoan, estaturi gabeko nazioei balore kulturala onetsi zaigu, baina aldi berean adiera edo balio politikoa erabat ukatu egin zaigu. Eta nazioen bi teorien arteko ustezko bereizketa agertzen da hor. Eta ongi azpimarratzen dut ustezko hori. Alde batetik, Alemaniatik teorizatu omen zen nazio etniko kulturalarena, eta bestetik, Frantziako iraultzari eratxekitzen zaion nazio demokratiko zibikoarena. Duan, estatun nazioak zibikoak omen dira demokratikoak alegia, eta estatu izatera heldu ez diren nazioak, edo estatu izatera heldu ez diren nazioen auzia berriz ertsatzailea eta gibelkoia edo atzerakoia da, iraganaren nostalgian oinarritzen dena. Ordan, lehenak aurrera zaleak dira eta bigarrenak eta unibertsalak, eta bigarrenak aldiz partikularismoaren eta komunitarismoaren sustatzaileak. Eta horrek, oraindik eskema horrek ere egia erran badu itzala gurean, ez? Ordan, errandudan bezala, Frantziako iraultzak ekarriko duen paradigma aldaketak itzal luzea izaten jarraitzen du. Jose Azurmendiren hitzak hartuz, ez dago nazio kulturalaren eta politikoaren oposiziorik, ez dago politikoa ez den nazio kulturalik. Eta ez dago kulturala ez den nazio politikorik erantzeko nukenik. Azken batean, abia puntuan eta ibilbidean dago diferentzia, eta nazio egitasmoari ezartzen zaizkion helburuetan. Benedict Anderson historialariak nazioa ezin daitekela soilik iragan komun batean zioen. Ezin zela oinarritu iragan komun batean. Nazioaren iragan komuna ondotik eraikitako kontakizunaren emaitza baino ez litzateke. Elkarrekin bizitzeko autua omen dago iturburuan, borondatezkoa, eta horregatik dio Andersonek nazioa irudimenaren emaitza ere badela. Hots, elkarrekin bizitzea erabaki dutenek irudikatua. Beraz, lurralde batean bizi diren herritarrek iraganetik jasotzen dituzten ezaugarri
kulturalak herri baten partaide egiten dituen hain berean, etorkizunari begira partekatzen dituzten autuek ere batzen ditu. Beraz, borondatezkoa eta irudikatua, horrela da Andersonek ekartzen duen definizioa. Nazioaren eta hizkuntzaren arteko estekak errealitate egoskor bat irudikatzen dute, agatik. Nazioaren adiera guztietan, eta hori Herodotoren garaitik gaur arte, hizkuntzaren ezaugarritzea, beraz kulturarena, oinarri-oinarrian aurkitzen da. Dela hizkuntza komunitate jakin bat irudikatzen duelako, edo dela hizkuntza komunitate berri bat eraikitzea xede duelako. Erran nezake funtsezko korapiloa beste nonbait aurkitzen dela, eta hain zuzen, herritarren partaidetza sentimendu hori eragiten duten mekanismoetan. Kontua da, noiz hasten eta noiz bukatzen den herritarren borondatezko partaidetza sentimendua, eta zerk duen eragiten eta baldintzatzen. Historiak ibilbide bat irudikatzen du, nazioaren iragan komun bat ekartzen digu gogora. Lurraldea ezaugarritzen du eta aurrera begira, herritarrek duten partaidetza sentimendu komuna irudikatzeko oinarri sendoare eskaintzen du. Baina historia, herri baten oroimenaren gordailu den bada ere, oroimen kolektibo horren eragile ere bada. Hori dugu antzi behar, eta beraz interes kontraiarrien indar harreman esparru bezala irudikatzea neri bederen ezinbestekoa iruditzen zait. Ikusiko zenuten bezala hemen nazio estatuaz mintzatu dira nire bi hizlariak, eta nik estatu nazioa hitza erabiltzen dut. Eta autu hori nahitara egina da. Frantziak ongi irudikatzen du. Estatu bat sortu da, eta estatu horrek nazio bat sortu du. Nazio politiko bat, baina nazio bat sortu du, horrek suposatzen duen guziarekin. Beraz, bi zentzutako harreman hori kontutan hartzea ezinbestekoa iduritzen zait. Bigarren aipagaia edo, estatuaren eta nazioaren arteko artikulazioaz mintzatu nahiko nuke. Egun iruditeria sozialean oso barneratua dugu eta dago, nazioaren izaera, komunzki egun indarrean dagoen estatuaren eta nazioaren artikulazio jakin batetik eratortzen dela. Alta, ohargarri da, betikotzat dugun eraikuntza edo artikulazio hori, historiaren denbora lerro luzean berriki sorturiko zerbait dela. Evidentzia bilakatu den ustezko eraikuntza hori prozesu ideologiko baten emaitza besterik ez da. Non eta gainera orainaldia iraganaren interpretazioan oinarritzen den denborazkotasun bezala ezaugarritzea ezinbestekoa den. Nire galdera nagusia eta egiari zor hortaz edo hortan ari naiz ikerketa lanak bideratzen, hain zuzen da argitzea nola eraiki den estatuaren eta nazioaren arteko lotura bereizi ezintza dugun nazioaren ikuskera hori. Edo nola ikuskera hori bilakatu den adiera bakarrekoa. Orduan, astapenean errandu den bezala, hortaz aritzeko ezinbestekoa da iturrira jotzea eta nire iduriko bederen Frantziako iraultzaren erentziak edo Frantziako iraultza berak iturburutik ainitz badu. Baina kontua da, nola den posible iraultzaz mintzatzerakoan, iraultzan gertatu zena begi bakarrez ikustea, Frantziako iraultzan gertatu zenaz begi bakarrez ikustea. Hurbiletik begiratzen baldin baditugu Frantziako iraultza garaiko idazki eta hitzaldiak, argi eta garbi antzeman daiteke garai hartan nazioaren adiera ezberdinen existentzia. Orduan, noski, goitik behera eraiki den batasunaren izenean eta ezberdintasunak desagertarazi dituen eredu horrek ikuskera bat irudikatzen baldin badu, memento hartan uniformizazio jarrerak eta estatu eredu jakin hori txarresten zituzten ikuskerak indarrean zirela zerbait deigarria da. Eta berdintasunean zedarrituko zen proiektu edo jendarte eredu berria, ezen batera gaitza herrien, kultura eta hizkuntzen aniztasunaren errespetuarekin.
alderantziz hori bateragarria zen, eta berriz ere diot, modu deigarrian historiografia ofizialak erabat, eskuzarta batez, ezabatu du errealitatearen kompleksutasun hori ez. Orduan, Frantziako Estatu Nazioaren mitoaren genesiak, egungo errealitatearen iturburuan aurkitzen diren justifikazio ideologikoak argira ekartzen dizkigu. Izan ere, Frantziaren kontakizun, Frantziako iraultzaren kontakizuna proiektu ideologiko baten zerbitzura idatzi dela deigarria da. Abia puntutzat hartuz edo ikusiz nola eraikitzen den edo zer gertatzen den iraultza garaian. Erran genezake badela estatua, nazioa eraikitzeko nolabaiteko ibilbidea. Eta zentzu horretan momentu ezberdinak agertzen dira, ez? Erran genezake 89ko iraultzak artikulazio modernu hori ezaugarrituko duenean iturburuan aurkitzen dela aintzin erregimenaren eta feudalismoaren austura eta Frantziako monarkiak zuen ikuspegi batekiko erabateko austura. Hau da, Frantziako monarkiaren ustezko garaiko sujetuen borondate partekatutik eratorritzen omen da nazio berri hori. Ezer baino lehen, nola erran, denboraz justibiliko naiz, ordenu ekonomiko, moral eta kultural batekin hausten du iraultzak. Haustura oro bat, sail politiko eta instituzionalean gertatu zen. Boterearen jitea zen aldatu, eta monarkiak irudikatzen eta eskura zuen boterea, 1789ko uztailan, Versaillesen bilduko diren estatu orokorretako ordezkariak osatzea erabakiko zuten biltzar nazionalak ezurmamituko du. Eta justuki hor agertzen da koska bat. Estatu orokor horretara agertu ziren ordezkariek mandatu batekin agertu ziren, eta mandatu hori zen preseski, beraien eskualde bakoitzean ziren ikuskerak, aserreak edo gogoetak eztabaidagai ezartzea. Egoeraren nahasmenean, hor estatu orokorre biltzarrean bilduko diren ordezkariek erabakiko dute nazio politiko burujabe aldarrikatzea eta prozesu berri baten abiatzea markatzea. Baina egin batean zuten mandatuari bizkarra emanez. Hori elementu importante bada. Bigarrena da, eta azpimarratzekoa, hor agertuko diren diputatuek eta erabaki hori hartuko dutenak klase jakin batekoak direla guztiak. Eta momentu hartako egoerara itzuliz, erran daiteke, Frantziako iraultzaren iturburuan monarkiaren gehiegikeriak egon badaitezke eta balin badaude ere, badago nolabaiteko anomalia politiko bat. Eta anomalia politiko hori da injustu, momentu hartan botere politikoa zuen klaseak, nobleziak, ez zuela botere ekonomikorik, eta botere ekonomikoa zuenak, burgesiak, ez zuela beraz botere politikorik. Hor talka, nolabaiteko talka gertatuko da, eta anomalia horren emaitza ere bada. Gauzak horrela, Frantziako iraultzarekin ezer baino lehen klase sozial jakin bat zen estatuaz jabetu. Eta bere proiektu sozial eta ekonomikoa, mendeetan Frantziako erregeek batzen joan ziren lurralde osoan ezartzeko xedearekin indarrak bideratu. Ordura arte erregeak biltzen baldin bazituen sujetuak oro, pertsonak eta nazioak. Eta iraultzak, momentu horretan, batura berri bat asmatu beharko du. Batura berri hori, hain zuzen, erreferentzien nolabaiteko translazioan oinarrituko da. Monarkiatik nazio politiko buruia bera. Baina horretarako, existitzen ezen nazio politiko bat sortu beharra zegoen. Erran behar da, iraultzaren hasieran bereizirik agertzen ziren Frantziako nazioa eta errepublika. Lehenak Frantziako monarkia garaiko nazio eta herritar guztiak biltzen zituen,
eta bigarrenak aldiz, iraultzaren ondorio zezarriko zen sistema politiko berria izendatzen zuen. Ba, Errepublikaren helburua, abuztuaren 26an, 89an, Biltzar Nazionalak adostuko duen giza eta herritar eskubideen adierazpen unibertsalaren egikaritzea izanen da. Baina helburu horrekin, luze gabe, Frantziako nazioarentzat hizkuntza bat lehenestearen aldeko jarrera nagusituko da. Biztanleria osoaren eskubide berdintasuna bermatzea aldera. Gerora ikusiko den bezala, ez zuten frantsesa hizkuntza nazionala izendatu soilik gizarte berdintasuna bultzatzeko. Estatu egitura berriak, Frantziako lurraldea homogeneizatzea eta partikularizatzea zuen helburu. Eta hizkuntzak beraz, estatu eredu berriaren juntagailu funtzio simbolikoa beteko du. Eta bide batez, Frantziako nazio nortasuna ezaugarritzeko baliabide nagusia ere bilakatuko da. Hor, gertatuko dena zer da, azken batean, unibertsala zen iraultzaileen proiektua, estatu nazio jakin baten mugetara ertsatzearekin batean, Errepublikaren eta nazioaren arteko koinzidentzia bat emango dela, eta estatuaren eta nazioaren artekoa. Iraultza politikoen helburuen eta Frantziako estatu nazioaren arteko translazioak luzera batasunaren eta zatiezintasunaren sakralizazioa eragingo du. Azken batean, aldarrikapen partikularrak kontra iraultzaileak bilakatuko dira eta zerumuga unibertsal zibiko demokratikoaren aurkako nolabaiteko krimenak. Errandu dan bezala, prozesu guzi horretan hizkuntza politikak funtzio berezi bat beteko du, estatua nazio bilakatzeko helburuarekin. Ez nahi sartuko zehaztasunetan, ez baitut demorarik, baina hizkuntzaren gaia kontutan hartzen baldin badugu, oro hartzen gara zenbaterainokoa izan den frantses iraultzaren interpretazioa. Denoi burura etortzen zaigun lehen gauza da, Frantziako iraultzaz eta hizkuntza politikaz mintzatzen garenean, hizkuntza baten inposaketa edo uniformizazioaz. Edo termino jakin bat erabiltzekotan, jakobinismo linguistikoaren terminoa etortzen zaigu gogora. Eta initzetan guk ere erabiltzen dugu termino hori hainbat errealitate edo hainbat politika edo kritikatzeko edo izendatzeko. Deigarria bada ere, Frantziar iraultza denborako lehen erabakia hain justu ikuskera horren kontrakarrean kokatzen da. Lehen erabakia, 1780-ko urtarrilaren 14an hartuko denak, erabakitzen du lekuko hizkuntzen ezagutza, periferiako hizkuntzen ezagutza, eta ez bakarrik ezagutza, harago, itzulpen politika bat finantzatzeko erabaki bat ere hartuko du. Nun eta erabakiko den lege berriak lekuko hizkuntzetara itzuli behar direla. Erabaki horrek ondorio handiak izango ditu. Hartzen baldin badugu Euskararen historia soziala. Lehen aldikotz Euskararen historia sozialean, Euskara bilakatuko da administrazioaren hizkuntza. Modu ofizialean sartuko da administrazioan. Ez dut denborari guzi hortaz mintzatzeko, dokumentoak harakatuz artxiboetan eta adibide bat emango nuke, ahetzeko artxibategia edo bidarteko artxibategiak, herriko etxeen artxibategiak, iraultza denbora sortuko diren herriko etxeen artxibategiak beraz, garai hartako bilkura guztien bildumak edo bi hizkuntzetan edo euskara hutsez agertzen dira. Aurrekoak frantsesez eta ondokoak frantsesez. Eta hori iraultza denboran. Orduan, iraultzaren anabasaren erdian, ikusten da, hainbat iraultzailerentzat lekuko nortasunak, lekuko hizkuntzak, bateragarriak zirela iraultza proiektuarekin. Eta ez bakarrik bateragarriak zirela, baizik eta erregetzak, monarkiak, monarkiaren zentralismoak iraultzaren aurreko urteetan ertxatu zituen lekuko instituzioak, ertxatu zituen eskubide jakin batzuentzat privilegioak zirenak, berreskuratzeko bide bezala irudikatzen zuten iraultzaren momentua. Hori biziki argi agertzen da garai hartako testuetan eta batez ere Lapurdiko biltzarrean, ez?
aipatzen duen bezala, iraultzak biurgune jakin bat hartu zuen, baina biurgune horretan bestelako aukerak ere present izan ziren. Horietarik bat, ongi irudikatzen du, urte batzu berantago, 1811an, Garat, Josep Domini Garatek eginen duen proposamena. Ez nahi sartuko detaileetan. Memento hartan proposatuko du, zazpi euskal lurraldeak barne bilduko lituzken estatu baten sorrera. Noski, kontestu jakin batean, Napoleonen garaiak dira, Europa kontrolatzeko, Europa bere zangopean hartzeko zerumuga hori eskura zuen, eta egoera horretan eginen dio proposamena Garat, Josep Domini Garatek Napoleoni, proposatuz euskal estatu baten sorrera Espainia kontrolatzeko edo Espainia eskupean atxikitzeko Frantziaren estatu aliatu bezala. Testu horren genesian agertzen diren gogoetak biziki interesgarriak dira, iraultzaren momentuari bestelako dimentsio bat ematen diotelako. Eta are interesgarriagoak dira, preseski, ongi irudikatzen dutelako momentu hartan, nun eta 18-19 mendean nazio ezberdinak estatu gisa gorpuztuko diren, edo estatu jakin batzu nazio ere bilakatuko diren, eztabaida horren erdigunean, bestelako aukera posibleak ere mai gaineratu zirela, eta ez diot bakarrik hori Euskal Herriari loturiko bestelako etorkizun bat irudikatzen zuelako, baizik eta egun estatu nazioaren arteko artikulazio jakin baten baitan indarrean dagoen iruditeria horrez arago bestelako aukerak ere agertzen zirelako. Proposamen horren iturburuan egon dago eta aurkitzen da zuzen ere, iraultza denboran 1792-1794 hainbat gordea izan den, baina indarra izan zuen kontzeptu batekin, eta hau da justuki elkarrekilakotasunarena. Uste dugu eta hala da, iraultzaz geroztik egin den bidean, banakatze edo individualismoa zaipatu mintzatzen egon gira luze, banakatze prozesu horretan mugarri bat izanen dela, hainbatean estatuaren eta herritarren arteko tarteko gune guzi horien desagertze bat formalizatzen eta instituzionalizatzen delako. Eta hori oinarrituko litzateke giza eskubideen deklarazio nolabaiteko interpretazioan, nun eta erdigunean pertsona edo gizakia den ezartzen, ez? Deigarria da nola momentu horretan gizakia subjektu bezala onartzen den ber nazio edo herriak subjektu bezala ere onartuko direla. Eta berriz diot, askotan irakurketak, historiaren irakurketak gauza asko itxura aldatzen ditu, eta hor beste elementua da, preseski nola jakobinismoaren eta inposaketaren eta terrorearen simbolo izango den Maximilien Robespierre bera, justuki bere izena aipatzea ustez importantea da, preseski iruditerian ongi kokatzen dugulako uniformizazioaren eskumakila zuen pertsona bezala, nola, 1792-1792an, herri libreen arteko konfederazioaren aldarrikapena eginen duen, kontsideratuz Kortsika herri librea dela, Frantziako herria baino lehen askatasuna lortu zuena, erran behar baita lehen konstituzio modernoa Kortsikakoa dela eta 1745-koa, estatu batuen konstituzioaren inspirazio iturriere izanen dena, hortik abiaturik, teorizatu edo main gaineratuko du herri libreen arteko konfederazioaren beharra mundu mailan bake egoera bat eraikitzeko perspektiban. Beraz, subjektu bezala hartzen ditu pertsonak, gizakiak eta herriak ere, eta elkarrekilakotasun kontzeptu hori beraz teorizatuko da. Garaten proposamenean, baztertua gordea izan dena, guk ere euskaldun bezala, euskal herritar bezala gorde eta baztertu duguna, ezpaidiogo eman agian beharrezkoa zukean dimentsiorik, gogo eta guzi horiek agertzen dira, eta beraz, hortan bukatuko dut, Enei Duriko Frantziako iraultzaren laborategiak, eta agian zerbait nahasia izan aiz gauzak azaltzeko momentuan, eskaintzen dizkigu kontzeptuak, eskaintzen dizkigu giltzak, egun eztabaidaren erdigunean ditugun korapilo horiek askatzeko. Naziotasunaz, nazioaren eta estatuaren artikulazioaz, nazioaren eta hizkuntzaren arteko harremanaz, estatuak duen esku hartzeaz hizkuntza baten bilakaeran,
hor badira gai ezberdinak nahi duriko argitu daitezkena garaiko laborategi horrek eskaintzen dituen nolabaiteko soluzioekin. Eta bukatzeko errango nuke, are importanteagoa da hori, hartzen balima dugu Ipar Euskal Herriaren egoera, eta Ipar Euskal Herria Euskal Herriaren parte ere bada, askotan azten badugu, egun hizkuntzaren gaia dela komunitate edo herrien ezagutza dela, edo bilakaera instituzionala dela, aldi oro agertzen den gaia edo agertzen den erreferentzia Frantziako iraultzarena da. Eta preseski, erreferentzia hori erabiltzen da bilakaera oro oztopatzeko. Odan, are garrantzitsuagoa da, garai hartako eztabaidetara hurbiltzea, azken batean, bestelako bide posible horiek ere lagundu gaitzaketelako momentu honetan, eztabaida puri-purian dagoen honetan, nik errango nuke, kontzeptu batzuen monopolioa kendu eta eztabaida horren baitan bestelako perspektiban kokatzeko. Barkatu zerbait nahasia izan banaiz, denboragatik ez nekien nola nenbilen, eta orduan nahi nuen guzti hori ez dut aipatu, eta beraz agian ulermenean ere ez da nahi bezain egokia izan.